Arratsaldeon, Udane. Hola. Ongi alo de. Bai. Usted bat ofesa zuia. Bai, ongi nadia tade. Buen gomen ere esta posible. Gutxin ez ogeita bosk izango dut arrinda. Gutxin. Zer moza de guapísima. No. Ni Mikel, zei zinen, hemen pixko konpontzen? Bai, txukuntzen pixkat. Bazu meritu, emakumia. Zer bat urte dituzu, Udane? Amabost. Amabost. Zer bat urtekin hasi zinen? Zazpi urtekin. Ez da posible. Zazpi zortzi urte harrik altxatzen. Bai. Zeinek esan zizun, atxak edo amakasi harrik altxatzen dudan ez, edo ez? Nik esan izen. Serio? Bai. Baina atxak harri jaso zaio delako. Aitona baita. Aitona baita. Minere, minere gazte garaian, herri kirolatan iri, nahiz da nintzen, zakularia. Aitu. Benetan, berrita, kurrelatu burua makina erane. Talagunak esan egia, zaldi zute esaten, udan, erotuta zende. Utzi horrik eta benga gozen dantzatzea, ez? Deneti do, batzen bai. Izateko ega igual. Ba, hori erresa da, gero beste igual ez zateko. To, erresa da. Zaten jendik, ez horri eta probatu. Hori xe, bai erki izana. Zena ikusi itazte, hau handia, hau handia zuk altxatzen dituzuna. Bai. Hau zu gaixara, txatzen zu, ez da? Bai, hori da bitzeta agurraiteko. Ah, agurraiteko, ah, venga, hasta luego, agur, eta berroita bostkilo, goz, ongi. Ni honik inarrezidentzi, naho. Niri gustateko ditzaia gero da nintzak, eba ikustea, iskota altxaten. Ozu neri erakustera posible bada? Bai, erakutsiko aldia zu neri. Bai, aldatuko alga. Aldatuko alga, bera, bagozen agatzera. Hola, bai, Udane, guain sentitzen naiz ongi. Aizu, bai, txaleko politia non erosi zoren, zara. Amizia, hauen, etxen, makinak egin eskuz. Zuke inatzo? Claro. Bai, politia tatzen jartzen dula, Udane, behin da zer politia. Bueno, Udane, nizango nahi zure laguntza ya, bale? Bale. Bixko, nadakit eta nola den asunto hau. Bale, ba. Iruro eta emezotzi, bedurri be, eskuñizker, izip, poliki, poliki, venga, goltea. Poliki, poliki, sobe, sobe, hau, Udane, lasai, lasai. Lasai, venga, ba, gutxi falta ba, zap, golpea, eta bota lasai, zap, me cago en la mar, hiarra parau. Hau sasoia, hieru dale. Juan, gustatuko litzai da geni probatzea. Baila, probatuko deu. Oita markilo ere, bueno, esto bizki, ez, oita markilo. Bueno, nik amar urtekin horri. Bueno, hor du nola imar da, Udane. Horra pixkata aurrea buntza, hola. Ah, bale, bale, guain. Juan, eldu. Eldu. Zatira gora. Ondo, eldu atzetikoan. Atzetik, emitik. Bai. Azegin tiratzen. Agora! Bai, segin. Nik hauen lan! Zema demora hon barren! Listo? Beti joa! Gaita! Beti jenden txalo! Bueno, eta hau beste arri bada, zarria da. Hau kubikoa. Kubikoa. Nik lagunduko izuten, eh? Beti bezala laguntza ja. Osa sauzaio da! Epa, kontuz, oso ni, kontuz, eh? Ego, epa! Eman urra! Erki! Epa! Hau zaila gozalda, beste baino, eh? Bai, jaze, nahi gehiena guztatxait, eh? Ai, bai, eh? Hau gehiena. Baina zailena. Zailena, bai, eustekota. Hogei da markilo arrun politia da, baina niri hogeieko gehi eustatzen zitu dane. Baina, eldu. Xip! Tau ene rire, noa? Zein ditzen zaizo? Bueno, guapísima, kentxurriri, eh? Bai, hau. Hau gira matxinalduko, laudane. Bai, hau da, txera. Baina, adio. Hau.